krisi handi batean gaudela, eta oro har krisi hori ukatzen pasatzen dugula denbora handi bat. Alde batetik krisia da demografikoa, euskal kultura ia da euskal kulturan ari direnen eta oso gertukoen aktibidade bat, ez? Eta hori da aldea beste kultura batzuekin, ez? Gaurkoz irakurzale bat euskaraz elikatuko balitz, nik uste dut bizitxaropen izango lukela 18 urte. Egia da bere haur literaturako zikloa oso aberatsa daukala, oso ederra, zaindua, ekimen handia daude. Gazte literaturan jazten dira oso arazo larriak. Heriotz tasa handiko liburugintza bat daukagu, ez? Azten direnak aurre literaturan zenbat bukatzen dute helduen literaturan. Eta horietako asko irakurle izango dira eta euskaldun izango dira, baina izango dira gazteleraz eta frantsesez. Ez baldin badago politika nazional bat, publikoa, pentsa dezakegu nola jarri izen sexiago bat, ez da egongo inolako aldaketarik. Administrazioak eta baita ere herri mugimenduak, gaur egun gobernantza esaten den kontzeptu horren baitan, edo, adosten dute plan bat, eta plan jarri nahi duzun izena eta nahi duzun abizenarekin, edo bestela, sorkuntza dena, ez du ondoren transmisiorik. Pasatu gara, lehen edoik esaten zen bezala, ezta, bere belaunaldian bazegoen tintin bilduma osoa, bazegoen literatura universalaren hasierako, eta ondoren eman zituen titulo fantastikoak, Berlin Alexanderplatz irakurri dugu euskaraz, edo aukera izan dugu, zer dakit nik, Manhattan Transfer irakurtzeko euskaraz bilduma horri esker. Horratzean egon ziren pertsonak, edo pertsona horiek egin zuten lan bikaina, ezinbestekoa. Non dago bilduma hori? Ez egin da. Eta ordez ez dago ezer. Eta okerrena da, administrazioak ez duela, baina beste inork ez da ere, ez dago agenterik, inondik inora ere, modu, ez dakit, kooperatibo batean zerbait planteatzeko gauza denik. Hau da dramatikoa, Hau, 1000 modu eta hitz suabeagoekin esan dezakegu, baina gure egoeraren krisiaren ez dakit ezaugarria. Berdin artea, kultura eta hezkuntza bizi ditugula konsumidore batek bizi dituen bezala. Eta orduan nino ez dakiz aurre eskolara eta konsumidore gisa ez baldin badizkit ematen nina ditudan zerbitzua, aldatuko naiz, ala jarriko dut kexa bat, ala zengo zuzendariarekin, ez? Bihurtzen ditugulako konsumidorea gure seme-alabak, ez? Jende askok erabiltzen du hezkuntza ere bai, gure auzokideekin topo ez egiteko. Eta horregatik erabakitzen dugu, eramatea seme-alabak eskola hontara eta ez beste hontara, ez? Eskolan nire seme-alabak egon daitezen ni bezalakoekin, eta ez jendaiarekin, ez? Eta hor, kasu ezagun asko daude Euskal Herrian, ez? Borrokarenak, esaterako Gasteizen, ala beste toki askotan, ez? Hori gerta ez dadin, ez? Ez dadin egon getorik. Gero eta esparru gutxiago gelditzen dira bizitzan merkantzia bihurtuko ez direnak. Hala da. Eta hezkuntza zalantzarik gabe da, merkatu global horretan dagoen merkantzia oso handia den horietarikoa. Onkaro, merkantzia bezala posizionatzeko merkatuan gero eta gehiago, adibidez, berrikuntzak, eta berrikuntzaren inguruan dagoen guztia sartu dira bat hezkuntza sisteman. Baina ez berrikuntza, esango genuke, aztertuak, ebaluatuak, adostuak, bestelako mundu bat justoagoa, askeagoa, demokratikoagoa bilatzen duten horietariko aldeak, edo aldakuntzak, baizik eta kontrakoak, besterik gabe, ja, ze ikastetxek edo ze sarek markatzen duen berea, esango nuke, erakargarriago izan daiteken etiketarekin. Hori lehenengoa, bigarrena, honek
evidentzian jartzen duena da, gaur egun Euskal Herrian oro har, eta Nafarroan zer esanik ez, ekitate falta oso larria dagoela. Hori sistema dago gero eta segregatuagoa, populazioa baita ere, espazio fisikoetan gero eta segregatuagoa bizi garen bezala. Garai batean gure kalean, hijitoak, paioak, bolegariak, langileak, ez dakit tintoreroa eta okina guzti bizi ginen. Eta gaur egun heterogeneidade hori erabat desagertu da. Eta hori da, espazio guztietan bilatzen den sistema bat. Gero, hezkuntza sistema nolabait hortara egokitzen bada, hezkuntza sistemak egiten duena da, hori berriro azpimarratu eta berriro homogeneizatu are gehiago, jasotzen duen populazioa eta jasotzen duen komunitatea. Hor dugu problema oso larria. Eta hirugarrena, Nafarroaren kasuan, baina ez bakarrik Nafarroaren kasuan, hori ere esan behar dut, arazo ikaragarria dugu kulturgintzarekin. Guretzat oso garbia izan da beti, euskaldunok eta euskaldun komunitatea oso bigarren, hirugarren edo laugarren mailako komunitatea ginela, ez genuela eskubiderik ez da hezkuntza sistema arautu eta konbentzional bat edukitzeko, baina askotan ez gara konturatzen ari, Nafarroan baitan, adibidez, hori oso nabarmena da, bestelako kulturak ere ditugulako, bestelako pertsonak eta komunitateak, eta hoiekin ere jokaera berdina garatzen ari gara gaur egun. Haude asko ahots gehiago, eliteko ahotsak, Nafarroko eliteko ahotsak euskalduna direnak, baina horietako zenbat dira euskaraz kulto. Oso gutxi, baten bat baldin bada. Gehiago, udako eztabaida hori zenbat liburu irakurri dituzte euskaraz udan. Edo ez ezagun urtaro batera mugatu, azken urtean. Ala euskarazko prentsa irakurtzen dute, kezkatzen kezka daukate ez dakit. Angel Erroren ala honintzen beitaren ez dakiz ez zutaberen inguruan egon den eztabaidarekin. Esango nuke ezetz. Bueno, bai, administratiboki badituz eskubide batzuk, badakizu oso ahulak direla, eta oso militante izan bezala kausa horietan. Bai, badauzkazu erreferentziazko pertsona horiek euskaraz hitz egiten dizute, zu jartzen dituzun hedabide horietan, eta bai, konsumitu ditzakezu euskarazko produktu batzu, Iruñerriko liburu denda gehienetan daudelako, hemengo antzokietan lantzean behin badaudelako eskaintzak, baina ez duzu modu integral batean. Esan edut, Iruña batean agian gara Bruselan Flandriarrak direnaren bikoitza ala gehiago. Zehan dira 110 bera, Bruselan. Zuzinera zoaz Bruselan eta azpititulatua dago. Esperientzia kultural hori, diote nederlanderara azpititulatua dago. Esperientzia kultural hori, Iruñerrian da, ezinezkoa. Asko jota, joango zara, euskaraz egin diren 2-3 film horiek gaztelaniazko azpitituloekin ikustera daudenean. Baina oso, ez? Hemen gerrarik gabeko gerra bat egon zen, errepresio itzelarekin, eta horrek isilarazi zituen, ez bakarrik euskalgintza eta ez bakarrik euskara jakina, mugimendu sozialista, mugimendu anarkista, sindikalismoa, errepublikanismoa, nazionalismoa, gauza asko pakete horretan daude barruan.